zergaitik orain, galdetzen zenian, ez? Eta egia da, lehenik eta behin egingo genukela hausnarketa historiko labur bat, ez? Hartzen baldin baditugu Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian kasu honetan azkenengo 40 urteak, guk ikusten ditugu era askotara dagoela irakurtzea gure historia, ez? Baina guk orain historiari so egiten diogu era konkretu batean, ez? Eta orain dela 40-50 urte transizio garaia hasi zenean Estado Espainolean eta aukera bat egon zen Xibertan, batasunerako aukera bat ireki zen, bere garaian, eta Xibertan egin zen ahalegina izan zen nola euskaldunok herri bezala, Euskal Herriaren kasuan, aurre egiten genion zetorrenari, ez? Eta zetorrena zen transizio bat, omen demokratikoa zena, aukera ireki egiten zen, historikoki beste aukera baten aurrean egon ziteken herri hau, eta han aukera bat ireki zen eta aukera hartatik ere abertzaletasuna eta indar progresista eta demokratikoa zatiturik atera duen, ez? Bakoitza bere estrategiarekin eta bakoitza bere irakurketarekin, ez? Kuriosoki handik 10 urtetara ez, gehiagora, 20 urtetara Lizarra Garazin berriro batu ginen. Bakoitza bere bidea eginda, baina berriz ere batasunerako aukera bat ireki zen, eta nahiko obsesioa izan zen garaiaretan gure partetik mezu bat, ez? Eta omi mezu bat da herriak duitzat erabakia, eta bi batasunetik egin behar zaio aurre estadu hori, ez? Bueno, handik ere zatituta atera ginen. Eta gero berriz ere Ibarretxe planaren inguruan, nolabait ere batasunerako aukeratxo bat ireki zen, ez besteak bezain argia, baina saiakera hori egin zen, eta handik ere nolabait ere esateko, berriro bakoitza bere aldetik atera ginen, ez? Zergaitik egiten dugu hau orain berriz ere? Egiten dugu hau orain berriz ere gure ustez batasunerako beste aukera bat badagoelako. Eta berriz ere aukera historiko bat irekia dagoelako. Gero hitz egingo dugu zer motatako aukera historikoa, porque ez da aukera historiko bat nolabait ere era positibo eta erekitzailean agian agertu daitekena, baina bagaude momentu oso konkretu batean nun berriz ere independentismoak ardura politikoz jokatzen du eta esaten du, bueno, badugu estadu bat aurrean, bi estadu ditu, kasu honetan Espainiar estadua badugu aurrean, eta kasu honetan irekita dago eztabaida bat 3 probintzietan, eta goazen egitera hausnarketa bat honen inguruan, ea honek ematen digun nazional ikuspuntu batetik aukera bat batasunerako berriz ere, ez? Horregatik egiten dugu proposamen zehatz hau orain. Hau da, 4. saiakera herri bezala erantzuteko estadu.